Bizkaiara egingo dugu gaurko Gipuzkoa kulturan. Euskal kulturak toki erreferente eta errotu bat badu, hori Durango delako. 45. edizio honek, krisiaren mamua gainean, Euskal sorkuntza krisian egon daitekela dioten ahotsak isilduarazi ditu. 285 erakustoki eta 505 berritasun. Literaturatik eta musikatik. Guk gaur, denak ezin badira ere, gurera ekarriko ditugunak. Herritarrak ugari, giroa aparta eta ahotsenea eztanda egiteko puntuan. Euskal Herriak baduelako kultur elkargune bat, gaurko eta etorkizuneko sortzaileendako sehaska zaindaria. Literatura eta musika, musika eta literatura. Musikazko literatura zein literaturazko musika. Durango beste behin izan da, elkargune eta sortzaile. Eta erditze berrien festa honetan atsekaberik ere izan da. Xabier Leteri esan behar izan dio agur azokak. Azokak eta Euskal Herriak. Izarren hautsa egun batean. Durangok egin zion Xabier Leteri merezitako azken agur xumea. Eta sortu zen enborra errotu egin da horrela. Betiko Euskal kulturgintzaren magalean. Ezin dizuet, ezer gehiago eskaini. Agortu zaizkititzak, bizitza. Adiskide bat bazen. Zer larreta, gure peleko arzaina, mendieganetan gora, horitzaren den gerora, irsetan gabiltzana. Bosteun eta bost berritasun, horietatik 400 liburuak, eta liburu horietatik 273 euskaraz. Goazen horien zati txiki batekin, goazen aurten Durangok eman dituenekin. Liburuan zehar agertzen direnak dira nolabait nire kezka literarioak, nire bizitza liburuzko eta kezka existentzialak. Eta, azkenean literaturak hain bereak dituen gaiak dira jasotzen ditudanak hemen, bai modu narratibo batean, bai oroitzapenen moduan eta baita ere hausnarketa gisa ere. Beti da laguntza eta beti da azkenean proiekzio handiagoa ematen dio. Hain zuzen ere, liburu hau joan zan urtean fetxa hauetan euskarazko bertsioa aurkeztu genuen hementxe bertan azokan, eta aurten sariari esker berriro ere beste martxa berri bat hartzen ari da liburua sariari esker. Hirumariak dira 80 urteko 3 emakume, txikitatik elkarren adiskide izan diranak eta 50 urte pasa ondoren berriz elkartzen diranak. Liburuak kontatzen du 15 hilabete emakume horien bizitzan. Zure lanik autobiografikoena omen da? Bai, zahar hauek dutelako zartzaroaren aurrean nik nahi nukeen jarrera. Ez da autobiografikoa bizi izan dudalako, baizik etorkizunean hori bizitzeko asmoa daukadalako. Hilabetea falta zenean joan ginen 3 hileroko azterketa egitera.
Minbizia berriz Ernaldu zitzaidala esan zidaten. Bueno, errotik novela da aita eta alaba baten arteko harremanari buruzko gogoeta bat. Aita Euskaldunako langilea izandakoa, Euskaldunako borroketan aritutakoa, buruz buru Espainiako poliziekin borrokan, eta horrek bere etxekoekin dituen harremanetan duen eraginari buruzko novela da, gogoeta bat. Niretzat bi historia biltzen dituena, batetik Euskaldunako borrokena eta beste alde batetik gure aita zena minbiziarekin hil ostean nigan utzitako arrasto hori kontatzen dauena, baina beti be fikzio eran. Personajeak fikziozkoa dira asmatutakoak, naiz eta eurak egituratzeko edo ezaugarritzeko informazioa benetakoa izan. Hau da nire aspaldiko amets bat, egia, errealitate bihurtuta. Nik aspalditik egiten eban amets honelako obra orokor bategaz, ez? 7 kolore dira nire bidaietako momentu berezienak, sentimenduka sailkatuta. Nire helburua da erakustea zer dagoen hortik zehar. Askotan ez dugu ondo ezagutzen eta topiko lar dagoz, ezta? Orduan, bidai horren hasiera eta amaiera dira heriotzak. Heriotza bera da, baina oso ikuspegi desberdinetatik. Bidaiaren hasiera da heriotza beltza. Hau da, heriotza lutu beltza gure artean Europako mendebaldean dagoena. Heriotza bidearen amaiera gisa, gauza etzigarri gisa, eta ibilbidearen amaiera da heriotza zuria. Ekialdeko hainbaldekutan, India aldean eta heriotza bestera batera ikusten da, pauso bat bezala urrengo bizitzarako, reenkarnazioan, berraragiketan eta olako gauzetan benetan sinisten dago jenteak, ezta? Eta gero tartean dago beste 5 kolore, bigarrena grisa adibidez, tristura, hirugarrena horia, sorotasunaen ideia gazlotu dut, gero gorria dator, arriskua, heriotza, hilketak, olako momentutatik bere pasauta nago nire bidaietan zehar, ezta? Pizkanaka positibo erantzagoaz. Gero berdea dator, esperantzaren kolorea, ze badago jentea horti zehar, esperantza ilusioagaz bizi dana, jakina. Gero urdina, izango zen harmonia, bakea, holango egoera behazko dago sorti zehar, naiz eta askotan joera auki pentsatzeko, hirugarren mundu horretan, ze triste, ze bizi diren danak, ez. Leku guztietan dagoz kolore guztiak, eta hori irakusten saiatu gara, testuakaz, irudiakaz eta musikiakaz, bai. Azkenean jasotzen duela pertsona baten mundu bat. Bere familiatik hasi, bere maitasunarekin jarraitu, atzerriarekin erdibidean nekatu, eta itzulerarekin amaitzen den bidai bat kontatzen du. Bihotza arrazoiaren gainetik jarri omen duzu lan honetan? Bai, baina arrazoiak ere pisua badu, azkenean bihotzeko gauzak nola kontatu pentsatzen duzun neurrian, eta hori dago azkenean. Bihotza dago, baina nola kontatu nahi den pentsatuta. Hasi nintzen orain dela 4 urte, lehenengo alearekin, ura argitaratu genuen, bigarrena berdin, lehenengo urtean, eta aurten hirugarrena nor bere bidean. Hemen gelditzen dira familiako, Orbetarren familiako bianai, Damaso eta Gabino, bata ateoa da, bestea sinistuna, bata espainolista, bestea abertzale zutzua, eta elkarren arteko karta urpea. Hoi ematen da, aditzera, hirugarren ale honetan. Joan den martxuan
argitaratu zen liburu, jatorrizko liburua, Loiolako egiak, eta gero uztailean gaztelerazkoa, El Triángulo de Loyola. Eta egia esan, bere bidia egin du, eta, bueno, pozik izan duen harrera gati bintzat, pozik nago bai. Bai, kazetari bezala privilegioa da horlako lan bat egin alizatia. Momentu honian jun nintzaielako galdezka suerte hori izan nuen, eta zuzenian kontatu zizkiaten ordura arte kontatu gabeko istorioak, eta horrelako materialarekin lana egitea, plazer bada. Bai, indu nahi izan da aspaldiko asmo bat bete, ez? Emanaldi hau egin genuen duela 10 urte, eta geneukan gogoa ikuskizuna osorik jasotzeko, ez? Bideoa, literatura, musika eta ahozko historia biltzen duena. Egin dugu hori DVD-a grabatu eta testuak 3 hizkuntzatan jarri, eta hori da pixka bat, ez? Jende askok esaten zigun, zeatik ez duzue grabatzen hori eta ikusgai jarri. Azkenean bete dugu. Hemen parte hartu genuen Mikel Ordangarinek, Josu Izagirrek eta Hirurok. Eta gero bildu zen Bingen Mendizabal, beranduxeago. Eta biltzen duena da, historia bat, gure amonaren etxea bota zuten 2000 urtean, eta Josu eta biok hasi ginen grabatzen, etxe horrekin zerikusia zuten hainbat jende, ez? Eta 20. mendearen kronika egingo ziguten hainbat jende. Gineatik etorritako gizon bat, gudarizar bat, kartzela batean jaiotako emakume bat, eta hainbat jende, eta azkenean ikuskizuna moldatu genuen. Ikuskizun horretan bideoa zegoen, baina ez apaingarri gisa, eta jendeak hitz egiten du, eta bere bizitza kontatzen du. Eta gero, taula gainean daude historio horiek, eta idazlea eta musikaria, ez? Orduan, pixka bat da esatea bezala, artista eta jendea maila berean daudela. Halako zuzeneko dokumental antzeko bat da. Nire bizitzaren zati bat dagoela hemen, eta herriaren zati bat, zatitxu bat bakarrik, ez da, 10 urte bakarrik, baina bizitzaren zati bat ikustut oso garrantzitsua dela kontatzea, errealitatean gertatu dena kontatzea. Liburua Ibarretxe jaunak nahiko lukeena da, edo beste erabateko liburua nahiko lukeena bertan kontatzen dena, edo agian honek badu ona, amaiera idatzi gabeko liburua izan daitekela, ez da oraindik jarraitzen baitu non beti dago zer esana eta... Pausuz pausu, ez da, bizitzan bakizu etapak bukatu egin behar direla, eta etapa bat bukatu da eta beste bat ireki dut, ez da, begira hemen sinatzen eta ordu pare bat, eta gero Amerikara zuzenean joango naz, oseak, beste etapa bat bizitzan, baina bizitzan bukatzen dira etapat eta ez da gertatzen ezer gaina, ez da, egin dezakeguna da etapak bukatzea, ate horiek iztea eta beste batzuk iregitzea. Hemen txalo bero bat eskatu gure dugu, Iñaki Peruren arentzat, herria jasotzea gaitik. Apa Iñaki! Bai, eta jendeari kontatuko zen. Eskerrik asko, detailagatik asko. Para el resto del mundo no eres vasco, eres navarro. Horren antzeko periodista izenekoak lehen ere inguratu izan du dira, ez? Eta, behar bada galdera horiek, orain dela urte batzuk galdetuta, hola gelditzen zen, hola erantzungo dio niko ni, baina urteetan zehar, hasi errekin da beste batzuk izateko elkarri zetan, ikasten duzu, eozein galdera ingo dizutela, eta saiatzen zea alduzun moduan erantzuten. Saiatu naiz pixko bat ikasten, eta komeni zela hori pixko bat ikastea, eta urrutisa jotea, ez? Mendia mutxurretik aurrera ere badaudela gauza gehiago ikusteko, eta hortan saiatu naiz. Eta momentu hortan behintzat, uste dut, 4 minutu terdi horietan edo gauza desente azaltzen direla reflexio bat egiteko. Pero si miramos un poquito la historia de este pueblo, los vascos eran navarros. Vascos entendidos como vascohablantes, de lenguaje. Aquí ha perdurado ese lenguaje anterior a las invasiones indoeuropeas. Menuda lección... No, lección no, es que me dices... Es verdad, está muy bien, oye. Nik uste dut ez dela historikoa, ez dela novela beltza, ez dakit zer den, egia esan ez dakit zer den, baina, irakurleok esango dute zer den. Thriller psikologikoa edo ez dakit. Iruñean kokatua dago eta, espero dugu hori,
el silencio de las hayas bezala joango den. Argumentu hori dagokionez, horrela ez dena kontatu, baina amua botatzeko lain, ez dakit zintzu diren protagonistak, edo esan duzu Iruñean kokatzen dela, baina segirotan, edo... Bueno, Francoren aurkako atentatua prestatzen ari dira protagonistak. Polizia bat saiatuko da hori, atentatua saiesten, eta hori, Iruñean eta iparraldeko Saran kokatua dago hori akzioa. Buelta argitaratzeari dagokionez idatzi izan dut une oro, irakurri ere bai jendaurrengo saioetan abar, baina egia da 10 urte joan dira paperean berriro agertu orduko. Eta oraingo honetan, liburu berri honetan, itxaskuetan, zer topatu duzu edo zer bildu duzu? Bueno, liburuak 3 zati ditu, 3 aski desberdinak. Lehenengoa, Labiagoz izenekoa, emakume baten barne habitata atontzeko prozesu bat ageri da. Bigarren zatia elegia bat da, Hileta poemak, amaren heriotza dela eta idatziak. Eta azken zatia, harreman baten kontaketa da, pasiotik eta baretasunetik ere baduena. Beraz, uniaren berrezpena, heriotza eta amodioa desamedio. Labur bilduta, bi anaien arteko istorioa, biak portugaldarrak, baina bat artista desenkantatua, Zuberoan bizidana, Santa Grazin, eta oso larri baitago, anaiari deitu dio bere bila joan deri, ezta? Anaiak ez daki zer egin, joan ez joan. Eta historia hori kontatuta dago 5 kapitulutan, 5 fadotan, eta atal bakoitzari Jose Rasenperena musika jarri dio, Tomas Canetek bideo bana kopitu, eta bukaerako ipuinea, liburuaren bukaeran dagoena, Martin Tejeriak eta Maioien artek kontatu digute, beraz irakurtzeko liburua dugu, entzuteko liburua eta ikusteko. Nur gure biloba magia kanpamendu baten egon da udan. Eta bueno, bere esperientzia da. Nire liburuak dana benetazkoa dira, eta gauzak benetazkoa dira, eta personaiak eta dana. Ikusi dut magia egiteko aukera ere izango dutela, hau liburu eskuratzen dutenek. Ez? Horri bilitzera saltzen neskamutiko. Bai, liburu bakoitza zerbait ipini dugu, ezta? Bakoitza, hemen adibidez hau da Txinan eta dira txinazko tatuaiak eta besteak bebai. Baina azkenak, karo, kanpamendu magikoan pasatzen dena eta magia, magia truko batzuk ipini ditu 3 liburuetan eta bat ez dago... Kanpoan? Bai, bueno, ez dago kanpoan, da, a ber, eman... Da horri aldetxo bat magia egiteko, truko bat egiteko, eta beste 3 hemen barruan daude. Jarraitzen dut beste helduen literaturarekin, baina hau zen apostu bat zeren Nur nire biloba da, gure biloba da, eta bueno, da berarentzat heldu izango ganean, hori gogoratzeko bere... Horitzapen bat edo rekuerdo bat izan izan. Hori da. Eta bueno, hasi nintzen horrelaxe pizkanaka, baina baitu zenbat umeak eta irakurle ditut Nurren historioekin. Liburu bi, ez da, tituluak esan dituzuzuk, eta diferentea di alkarren artean. Buelta bat Aitontxuarekin umeentzako liburu bada, 10 urtetik aurrerako neskamutilentzat pentsatua, eta kontatzen duena da, nola neska bat bere amarekin doa zaharren egoitza batera, birraitonari bisita egitera. Birraitonak iaia 100 urte ditu, eta orduan opariak egiten dizkiote bere urte betetzean birraiton horri, eta oparitzen dizkiote musu zapiak eta horrelako gauzak, eta birraitona berriz gustoko zuen guztia debekatuta dauka. Ez da, erretzea, kopak edatea, bazkari on bat egitea, eta egun horretan okurrituko zaio, zaharretxeko egoitzako zuzendariari bere autoa lapurtu,
bien artean Aitontxuak, Birraitionak eta Biloak, eta ies egitea, eta hori kontatzen du, ies hori da kontatzen duena novela. Eta Bikingoen sorterrira, okertu nago, helduentzako ipuinak? Bai, Bikingoen sorterrira da, azken urte pare hontan edo idatzi dituen historioen bilduma bat, 7 historio biltzen dira, eta oroar dira ipuin luzeak esan dezagun, ipuinaren eta novelaren artean dauden kontakizunak, hau da, historia bakoitza 50, 60 horri edo izan ditzake, ezta? Eta, gaiaren aldetik esan daiteke, bi gai nagusi direla. Bat da, maitasun historioak edo giza harremanen ingurukoak, batzutan bikote kontuak eta beste batzuk berriz familia barrukoak, guraso eta seme-alabak, edo anai arreben arteko kontuak, eta Eta bestetik baita ere agertzen dira, nola esango nuke, problemas arazo sozialak, gatazkak eta politika kontuak, eta ez da, orduan, bi gai klase horiek agertzen dira nahaztuta liburuan zehar. Eta giro bezala, esango nuke, askotan agertzen dela, 70ko eta 80ko hamarkadak, eta fabrika giroa. Imanol Urbietak jaso du aurten Argizaiola saria. Umeen euskarazko kantutegiari egindako ekarpenagatik omendu du Euskalgintzak Urbieta. Unkiturik jaso du saria John Brown, Mac Mikel edo Ran Roberra bezalako abestien sortzaileak. Benetan, hau eskertzekoa da, baina netzat motibo importantena izan da, konturatzea orain zema lagun dauzkaten, da zema jendea jarraitzen duen nik egindako lana. Eta horrek ere pausa handia ematen dit. Eta batez ere pausa ematen dit, neska batek amendagoa karta idatzi itena, behan ere ikasle izan, eta gaur handeren izateko magistero iten nahi da, baina horrek esaten dit, eskerrak emanez, neska horrek, nik laundi niolako, bere nia izaten, eta batez ere ni izaten usteagatikan. Nire ustez abesti berezia dira, oso pertsonalak, disko bat ilunak, baina, ez dakit lana dago atzetik, Ze, denbora behar dugu, disko prestatzeko, azkenean lortu dugu, eta izan da gure gustokoa, baina azkenean lortu dugu disko nire ustez borobil bat, Taldea heldu egin da, igarriko zen hori ere zuen azken lanian, ez da? Egon gara denbora luzea, bakarrik kontzertuak egiten, eta baten pentsatu genuen, hobe izango zela diska berri bat grabatzea, ideiak egin dituen, eta idei horrekin pentsatu genuen, hoberena izango zela grabatzea, eta hori genuen, Zuen elkarrezketetan diozue lagunen artean egindako lana izan dela? Lagunen arteko diska da, egon gara lagunen artean, sekulako kolaborazioak eduki genituen, adibidez, Maite Mursego egon da gurekin, Txap Lizabokoa ere egon da gurekin, Kepa Zeinekoa egon da ere hitzak egiten, Carlos, Amaseiko Basujori Oia egon da ere hitzak egiten, eta orduan Sanperekin egin genuen, Koba Estudioan, bere estudioan Bilbon, horrezegatik esaten ari gara lagun arteko disko bat dela. Damari jai, esaten pare, down, nake joka, down, infernukoak dien, noiz hartu gitxeraien, down, ate joka.
dugun izetiek garenak, ezta? Onarte heldu da eta hori adierazi gure dugu. Ba, egin duzen lau kontzertu grabeu, audioa eta bideoa. Izan ziren Durango, Berton Plateruenean, Bilbon, Donostin da Gerniken. Da laurek ikusi duguz, abestirik desentine hartun eta dauen moduen abestirik egin duguz dugu begin. Bai, ez da, alizinti guizentzu emon, da hirugarri ata duguz, ba, bueno, auki dizen bebai apurbete piper bine, ez da, auki dizen diska. Bai, lasatjasunegaz, honek eusek astiro-ekin badio betu iken di, ez? Da, biharreteko izan ez da lasatjasunen modukorik, ez? Hortan, hasi gara, tranquila egiten geusek eta deko guzenak, atara, da, hausia izen da, zuzena grabegu, arari deiketzegu denpori estudiz joan, eta gero beste hiri, lokalien. Nik uste dut Bizkaiara marki dela, ez bakarrik gatibuna. Niko, igual, apurbeten bai, relazionetan dabe Bizkaiari gatiguaz, ez da. Zurien lagunak jaio dira, kluba, kuadrilla handia, familia zabala, gu guztiok gara. Pupuntalones jaio dira eta denon artean hasita ezin berditugu, eta horretarako lagun padrilla handia bildu dugu gurekin. Hori da? Tiritatxo pediatra, osasunan ekaia lantzeko. Largarista basozaina, naturarekin bat azteko. Barikalambre neska aparta, zientzian ekaia gauzteko. Bai, eta Martin Bertxo, honek kulturaren berri emango digu. Eta hane pirata eta patakonek elkartasuna zer den erakutsiko digute. Ara, eta lagun txakurra izango da, gure zaindaria eta klubeko lehendakaria. Eta zer Ba, aldizkari magiko bat izango dute, urtean amarralekoa, eta webgune interaktibo oso potente bat, eta milaka abantaila. Ikusten joango zaretenak guztia zendu goren, esan? Hilabetero aldizkari bat, irria, urte osorako aldizkaria, eta gauza gehiago, hau proiektu estrategikoa dalako. Irria, urte osorako eguzkia! Laburbiltzen du Gor disketxean emandako urteak, ez? Hamarkada bat eman genuen bertan, orain Roadrunner disketxean gaude, baina zesanik ez, Gorren emandako aroa oso para izan da gure lehenengo 5 diskak eta dokumentala ere bertan kaleratu ziren, eta da modu bat, olako aro bat izteko edo. Saliek aukeratu dituzte abesti batzuk, kontatu pixka bat zela izan zen prozesua? Bai, ideia Gor disketxetik heldu zitzaigun, janik guk Paiola diskoa Roadrunnerekin atera genuenetik, bazutkela gogoa, hori ez, laburbiltzeko hamarkada hortan egindakoa, disko baten, eta holako lagin moduko bat egin, ikusteko lehenengo 5 diskotan ze aurkitu daiteke. Gu normal ez gara oso atzera begira zale, baina, jarri genduen baldintza bazen hori, zaletuek bozkatu alizatea kantuak, eta hala egin genuen, ireki genuen pare bat asteko epea, eta ez dakizen ia 500 zerrenda bidali zituzten zaletuek, eta, errespetatu dugu 190 baten, gero sartu ditugu alako bitxikeria batzuk, eta... Nahi izan duguna izan da betiko erritmoak, betiko umore hori faltatu gabe, beste instrumentu batzuk ere sartu ditugu, trompetak eta tromboiak eta pixka bat indartu egin dute soinu hori, eta pixka bat sensazio hori izan dugu, ez bizi-bizirik dagoela musika, gu horrela sentitzen gara, zalantzarik gabe, eta beraz, Asierrek askotan esaten duen bezala, disko hau pausu bat gehiago da, ez? Gure 15 egun dia, 15 urte dia lehendabiziko disko atera genuela, baina ja elkarrekin 20 urte egin behar ditugu berehala. Eta, nik uste dut bideo hortan gaudela eta horrela sentitzen garela, eta horregatik jarri nahi izan diogu izen hori diskari, ez?
Bamara abesti pixka denetari dago, abesti gogorrak, beste batzuk pixka melodia gehiago dutenak. Gu gehiago autokalifikatzen gara, experimental threshold, experimental estiloa gutxi gora bera. Horun daude, uste metal eta rocka gustatzen zaienei, dauka aukeratzeko denetarik, bertan. Bueno, nahiko abesti intimistak dira ez, barrutik eta diseinuak berak ez, biluzik agertzen den gizon bat, boltsoanek ageri duen intimitatea eta arraia bera ez, barruan dagoela, eskatasuna eta gizabanakoaren jarreraren inguruko hausnarketak dira eta zentzu horretan nahiko diska soziala da ez, aurreko agian amodioaren inguruko goazen eta barrutik honek badu beste kutxo sozialago bat eta pixka bat carpe diemaren inguruko kantuak eta momentuaren aprobetxatzea eta horrelako kontuak dira gutxi gora mintza gaien. Naixan taldeak ere bere bigarren lana ekarri digu azokara, Taupadak izenekoa. Aitor, 10 taupada jasotzen dituzue disko honetan, konta iguzu zelako abestiak diren? Abesti gozoak dira, abesti politxak, jendearentzako kantagarriak, disfrutatzeko egindakoak. Bihotzetik egindako disko bat da, 12 abesti barruko tentsio guztiakin, bihotz guztiakin, eta komentatu duguna lehen, badau abesti izkutu bat, 9 minutuko improvisazio bat, estudioan egin genuena, eta hori bebai izkutatuta dago lehenengo abestiakin aurrera jarrita, hori izkutatuta dago abesti estra hori ez. Ezken baten 13 dauz, 12 gehi estra bat. Eta hori, bihotzez egindako gauza bat da, harima guztiakin da superpozik gauza ditzen dako lanakin, eta uste dut jendeari ere guztau indiakola eta ez dakit, harrera oso nauki dugula ez. Da disko bat lagunekin indako diskue da, 12 musikari eta bideogile baten kolaborazioa dau, 12 musikari eta Mikel Clemente, orduen da diska bat eta DVD bat, eta die 12 lagun gozeren 12 kanta kantatzen, 12 lagunekin jozkuen 12 perlatxo opari horrei batu ditugu disko baten, larrosaz jantzi, eta mentxe gauz, nahi dagoen handako. DVD bat ere badakar, dokumental bat bai bestia beste, zer da izango da ikusgai dokumental horretan? Dokumental hori, ondegin dokumentala, Mikel Clementek zuzenduta jakue, eta kontatzen da disko gorri aurkeztu gauenetik, Japonian ziarrindako bira, gero Espainian ziar jotako kontzertuak, Arrasateko gaztetxean bukatu zen aurkezpen bira horri buruzko dokumental bat kontatzen dugu. Disko hau arrosa da, zergatik inez? Arrosa dalako, momentu esan arrosa izeteko, gorri esan, eta hau arrosa da. Beti esaten dugu zen zaliek ez daukiela esplikazio beharrik, hori baino inteligentia badiela eta badakixela zerbait edan kolore bakotxa. Ipuputa guzti hoietako printzesa rosak zeharon askatzen nauten maitasun kantuak.